Mugimendu nahasmenduen unitateak Espainiar Estatuko Neurologia Elkartearen akreditazioa lortu du eta erreferente bihurtu da. Bertan, Parkinsona pairatzen duten pazienteak hartatzen dituzte, baita beste gaixotasun batzuk dituztenak ere. Aitortza horrek, unitateak ematen duen laguntza, profesionalen prestakuntza, ikerketa eta lan kalitatea azpimarratzen ditu. Luis Angelek 76 urte ditu eta duela 17 atzeman zioten Parkinsona. Alegría tengo, o sea, sé que tengo ese problema, pero pues ahí se queda. La suerte que tengo, no tengo ningún dolor. 2023tik hartatzen dute mugimenduaren nahasmendu unitatean eta horrela egiten diote ongi etorria kontsulta pasatzera joaten denean. ¿Cómo vas? Más o menos. Me trata de lujo, vamos. Etengabeko arreta eskertzen du bereziki bikoteak. Yo le llamo a la doctora y le digo, Mar, observo esto. Ah, pues venga, enseguida gestiona o me hace una telefónica. Badaukate gure erizain baten telefonoa eta edozein zailtasuna izan da, dei dezakete bai. Eta teknologia berrieneko tratamenduak. Bueno, el tratamiento es exquisito, o sea. Parkinsona bai, baina beste zenbait gaixotasun ere hartatzen dituzte profesionalek. Son enfermedades neurodegenerativas que no tienen cura. Lo vemos tanto Parkinson como distonía, temblor. Eta hauek jasotako prestakuntza azpimarratu dute. Hemos recibido todas formación específica en trastornos de movimiento y todas continuamente nos estamos reciclando. Talde multidisciplinara gara, horietan sartzen dira medikoak, neurologoak, errehabilitadoreak, baita ere erizainak, fisioterapeutak. Pozik jaso dute akreditazioa egindako lanarekin harro. Azken finean da urte askotako lanaren ondorio bat edo emaitza bat. Eta esan digute garrantzitsuena pertsona erdigunean jartzea dela.